Hori joko neska batzuk, 40 urte inguru dazkaen neska batzuk, bere urtean nahi zuen zelebratu era berezi baten. Orduan, o maratoia nahi zuenin, o zuma nahi zuenin, zehozen nahi zuenin, kirolakin zer ikusi jasekana. Eta orduan, hori joan gauden, hori joan, arrauna garrantzitsua da, no pixua dakan, orduan, esan du ez ikasten arraunen. Harreman nahi nuen pixuten, ni egun baten pintxopote baten, ostiral baten niko neola, grupoko neska batekin topota hitz egiten da seginan, eta beak ilusio izakala, eta betire iteko zehoze neskakin, 40 urte buelta hortan, nahi zuela zehoze montatu eta tal, nik esan nion pixeten nola leno, jende batek arraunen intzun mendik Santiago baino, eta politizan osola, retoan jartzea, por ejemplo, mendik Bilboa. Behaiek bi kondizio jarri zizkaen. Batzan, 20 neska inbertituela batu, trainerua osatzeko eta ordezko eukitzeko, eta gero beste batzan, erronka bat sortu bertuela, ze arraun itia, etzan baientzako erronka bat. Eta orduan erronka izango litzake hori jotikan Bilboa arraunen jutia. Dakau entrenadore fisiko bat, eta dakau entrenadore teknikoa, entrenadore fisikoa dela Imanol Arruti, eta entrenadore tekniko zera dakau Tubal dakau, Foson laguntza igula, eta gero dakau Enrique baitare Foson eta guretan laguntza igula, eta guain dakau Martin. Eta orduan Imanolek iteguna da astetarten tabla batzuk jartzeizkigu, eta ite dugu atxetenak, noizin behar deun ergometrua, noizin behar deun korrika eta hori dana, eta gero asteburun etortzegea arraunetxea. Eta Tubalek eta asteburutan etortzeganen, erakuste dugu teknika, eta ja uretat eratzegaren noin Martinekin deba egingo deula, ja hori praktikan jarriko dugu. Guk hasiera baten fitxak itia, porque zehoze pasatze baldin badare fitxa behar dituzte, eta handik aurrera udaletxia, azkenen kluban erabiltzoi, udaletxien parte handi bada, eta gure inburuko joan ditena igual izan da traineru guztia, eta Foso garaian eta Estrobu hasieran entzesken, da tal, pixoten hortan, eta eguneroko gestio ateatzean dudatan saiatu lantzen. Zergatik ez da, emakume talde bat, 22 emakume esan deunak iningo deula, erronka hau ingo deula, eta gehien bat da, harremana, berriro harreman hori eukitzia kirolakin. Oain hilabete hasi gehala. Eta oso ilusionatu da gaude, ze gero eta guazten hilabete bat preparatzen, hilabete baten ikusi deuna da geota prestatu gaudela, eta gero eta hobeto gaudela. Orduan gu gure buruakin hobeto sentitze geha, eta ikuste gara prestatu gara orduan gaude emozionatu eta ilusionatu gaude. Justu estropak zian hori joan, eta kuadrian ginen, eta pasazanen hori joko trainerua gaztia banitz hau xingo nukenik, hau zan ere kirola. Orduan parran daite genuen. Eta handikan gutxira, etorri zitzaian nola historia hau zeon, eta bi aldiz pentsatu gabe, ni zeitu nezanun. Netzako retu bada, baina personalki, ni nahi sekulan kirolaria izan, ez da sekulan deportikin, ez da ezerre. Eta azkeneko denboran, beti izatezu, askotan ni ikusten denen jendia, oinez nola di joan, ofutin pixkatiten, ni zergatik anistakata amorru hori, ni zergatik anitzai ateratzen, eta ez nakan. Eta hau sortu zen nian, nire alabak eta tartentzeola alaba esan zian, ama zergatik ez. Baina ni, urte ditan. Eta pentsatu nun, momentu hau da. Betidanik, arraun mundu zehontan, beti guatze ganen, aurrokok zein duen da beti, aita txik 46ko bandera irabazizun. Ez dakit, aita dihua entrenamentuta, osabare entrenamentua dihua, eta zaten nuen, bergu lortze deun, erronka honekin, uera bate ondare bat ustia, ez? Gustatuko litzaiake, ondare txori gelditu, hemendikan urte batzuta, goatzen haste geanen, ez zian aita, osaba, aitona, anaia ez, zian ama, amona, izeba, aizpa, arreba, eta zeatik ez.